Jaun Andreak adiskideak, beraz arratsaldeon, agindua eman dute hasteko, ordua baita, arratsaldeon, biziki edera dugu eta, eta gaurko solas gaia, garapen urratsak, garapen bidean, Ipar Euskal Herria, lurralde txikia, baina bere txikitasunean ere aintzina doana beti, eta hortaz mintzatzeko, eta hobekio ezagutzeko, sakontzeko gai hori, gurekin dugu, gomidatu ezin egokiagoan ikuste, Batxitxa Boloki, Ipar Euskal Herriko Garapen Kontseiluko zuzendaria, arratsaldeon, Batxitxa. Ondarlakoa zara, Arnegiarra, Nafarra beraz, Lapurdiko hiriburuan lan egiten duzu, eta gaur, atxalde honetan hemen beraz, Gipuzkoako hiri nagusian, gai frango aipatzeko, egitura desberdinen aurkezpenarekin hasteko, Ipar Euskal Herrian udalak ditugu, biztan da hemen bezala, herriko etxea da instituzio egiturarik hurbilena, ondotik herriek osatzen dituzte herri elkargoak, mankomunitateak, departamendua ere hortxe dugu, bere kontseilu nagusiarekin Pauen, gure kasuan, lurraldea erregioa Akitania, eta gero estatua Frantzia, eta hor beraz, barne hortan sartzen da Ipar Euskal Herria, ondotik galderak ere, zuen galderak entzunen ditugu, baina hasteko iparraldea bi hitzez zehatz, zer da beraz Batxitxa Boloki, egitura guzien artean galdua ezote da, zer da zehatz iparraldea? Hortean, iparraldea, pentsatzen dut gehienek ezagutzen duziela, lurralde txiki bata, hiru provintziak osatzen dute, Xuberoa, hori gehiago mendiari lotia den lurralde bat, 5.000 jende kontatzen ditu, gero Baxenafarroa, harek barnekaldea, lako labrantxa da gehienik egiten den lurraldea, 25.000 jende kontatzen ditu, eta gero Lapurdi, kostaldea eta kostaldean inguruko herri horiek, eta orokorki iparaldeak kontatzen ditu 300.000 jende. Egan edu, ez da kopurua hundia, zer da diputazioa, hemengo Gipuzkoako erdia, ordean, erako populakuntza txipi bat, eta orgo arrazoa da, ekonomia aldetik industriak leku txipia du, ez du, ez da hemengoari konparatzen al, bada alare industria txipi bat, laborantxaren ingurian, eta gero, laborantxain mozkinen inguruan bada ekonomia importante bat. Baina beste kontatzen ditugu, 10.000 lan postu laborantxa eta laborantxain inguruko aktivitatetan. Egun eta 10.000 lan postu bat dira, iparaldean, eta egin nahi du, egunetik 10 laborantxain inguruan direla, importantzia handia badu. Eta gero, gainiateko lan postuak horik dira, anitz lan postu bat dira, turismoa, hostaler, ostatu mailortan, baita ere serbitxutan. Serbitxuek dute iparaldeko lanpostu gehiena kudeatzen. Aipatu ditugu egitura desberdinak eta gure lurraldearen aberastasuna, mendian hasi eta itsasoraino, eta hor daude ere hautetxien kontseilua eta garapen kontseilua, eta zu horien zuzendaria zara, eta egiturak behin gehiago elkarteak dira. Orduan, zertarako elkarte bat, lurraldeak kudeatzeko edo gogoetak egiteko? Hordean, historietipi bat kontatuko dut, fite-fitea, horre badugu, dira goi bat urte, iparaldeak ezagutzen zuen arrazo berezi batzu bat zituen, eta horietan bi puntu azpimarratuko ditut. Alde batetik bat zen, kostaldea eta barnekaldean artean alako desoreka bat sortzen ari zen, barnekaldeak populakuntza galtzen zuen eta kostaldeak aldiz irabazten ekonomia mailako aktivitateak gehienik kostaldean dira eta barnekaldean herrian hitz usten eta alako desoreka bat zen eta herrien herriko buruzagiak gure deitzen ditugun hautetxiek joan ziren suprefetaren ikusterat. Suprefetada hori estadoko ordezkaria bai honan dena eta iparaldean estaduak betidanik importantzia hundia badu. Ez da, pentsatzen dut, hemengo lurraldekilan konparatzen albana, estaduain ordezkariak importantzia hundia badu, eta Frantziako tradizione bata hori, estaduan unbait delaik lurraldeko ordezkariak haren ikustea joiten dira lehenik. Eta hori zen lehen agazua, bigarren agazua zen Mitterrand,
Alako, Frantziako Republikako president gai presentatu zelarik duela larogoita batian, mila behatzion eta larogoita batian, erran zuen, pasatzen marima zen, departamendu bat sortuko zuela iparaldearen zat. Eta, arazo batzuin gatik, iparaldeako departamendu hori etzen sortu. Eta, iparaldean ziren, departamenduen alde ziren jende asko, gaizki bizi izan zuten hori, bazen, bortizkeria bazen, iparaldean memento hartan, galen historioak, iparretaraken historioak, eta alako kontekstu gogor bat baginuen, larogoita hamar, hamarkada hori abiatu zelarik. Eta estatuaren ordezkariak, suprefetak, bi gai nagusi horiek eskutan zituen, eta zakien txuxen nola tratatu, eta ideia bat ukan zuen, iparaldeko ordezkari gehienak bildu zituen egon batez, gogoeta bat erabiltzeko lugaren etorkizunari buruz. Eta hori, larogoita hamabian egin zuen bilera hori, egunta berroita mar bat jende bildu ziren, eta hor ziren iparaldeak zituen ordezkari gehienak, eta ikuspundu desberdinak zituzten jendeak. Eta hor, abiatu zen, lehen gogoeta bat, iparaldean geroa, zeren ingurian, ze proiekturen ingurian asmatu. Eta hor sortu zen, orduan deitu ginuen, eskualeria eta 2010. Ernai zuen, larogoita hamabian, gogoeta bat erabili, ogoi urte behanto nola nahi ginuen iparaldea. Eta hor, abiatu zen gure egiturak, garapen kontseilua alde batetik eta hautetxen kontseilua, memento hortan sortu ziren. Odean, garapen kontseilua da, gut deitzen duguna, asoziazione bat, elkarte pribatu bata, ez da podere publiko bat, eta garapen kontseiluan, egungo egunean badira, 125 membro, gehienak gizarte zibilaren ordezkariak dira. Ekonomia arlokoak, sozial arlokoak, kultura, ingurumenak, eta ordezkari horien ondoan badira hautetxi batzu, eta ere administrazione publikoko ordezkariak. Izan diten estatukoak, izan diten Akitania, departamentukoak, eta horiek osatzen dute garapen kontseilua, eta garapen kontseiluain lanada gogoeta batzu erabiltzeat, gai guzitan, lurraldearen garapena, lurraldearen antolaketa, ingurumena, hizkuntza, mendiaren geroa, uraren kalitatea, gai desberdin asko erabiltzen ditugu, eta garapen kontseiluak lantalde batzu sortzen ditu, bere membroekin, gogoeta batzu erabiltzen ditu, eta gero proposamenak egiten ditu podere publikoer, izan dain departamentuari, estatuari. Eta horren onduan bada beste egitura bat, hautetxien kontseilua deitzen dena, eta hautetxien kontseilua hori ere asoziazione bata, eta horrek biltzen ditu iparaldean diren hautetxi desberdinak, deputatuak, Akitanian diren hautetxiak, departamentuan, eta herri elkargoen ordezkariak. Larogoi bat hautetxi biltzen ditu, eta hautetxien kontseiluak arek erabiltzen du gut deitzen dugun lurralde proiektua. Eta lurralde proiektu hori garapen kontseiluain laguntzarekin eta proposamenekin lan osatzen du. Eta lurralde proiektu hori gero negoziatzen du kolektibitatekin lan, departamentuarekin, Akitaniaekin eta estatuekin. Eta diru zama batzu negoziatzen ditu gero proiektu horien obratzeko. Hori da garapen kontseilua eta hautetxien kontseilua. Odean, bi elkarte dira, instituzio bat galde egiten zen mementuan, bi elkarte sortu ziren, arrazo batzuren gatik departamentua etzen sortua alizan memento hartan, tortzen alko gira gero berantako berdin ikertzeko zendako. Ordean, bi elkarte horiek larogoita hamalauian eta larogoita mostian sortu ziren, eta geroztik bi elkarte horiek erabiltzen dituzte garapen proiektuak eta lurrantolaketa proiektuak, eta horiek gero zehazten alditugu. Guk teknikoki ekipatxipi bat gira, zorzi langile gira, ez da ekipa hondi bat, eta ekipa hori ari da garapen kontseiluaren dako eta hautetxearen kontseiluaren dako. Ikusten dugu iparaldea sartua dela beraz Pirineo Atlantikoetako departamenduan, aipatu dugu hori litzateke Gipuzkoaren parekoa, nolazbait eskumenak desberdinak dira, baina Akitania ere hor da, Euskal Autonomia Erkidegoaren parekoa,
eskumenak desberdinak dira, baina bereak dira, berenak, bi egitura hoienak. Orduan, zuek zer egiten duzu ezaz, eta lorpenak, urte hoietan, urte hainitz pasa baita, lorpenak, hola, adibide konkretuak? Ordean, adibide kontratuak erabiltzeko, guk egin ditugu, bi proiektu nagusi negoziatu ditugu, azken 15 urte hauetan, lehena izan zen 2000-garren urtean, eta hor, Estadua, Akitania eta Departamentoek ilan, lortu ginuen kontratu importante bat, eta diru iturri asko bildu gintuen, eta hor izan zen, etapa importante bat hizkuntzaren inguruan. Hori hizkuntza eta kultura izan dira horiek lehen mail importantak. Zenta nahi izan dugu, hizkuntzaren ingurian politika publiko bat sortu iparaldean, ara, hori izan da. Gero, guai, bigarren kontratu bat izenpetu dugu 2008an, eta kontratu hori 2013 arte badua, eta hor badira, nola erran, lur antolaketa inguruko proiektu importante batzu, azpiegituren inguruan, baita ere, garraio problemak horiek nola konpontzen alditugun iparaldean. Hara, adibide batzu erren hartzeko. Ikusten dugu, beraz, horretan, iparaldea eta hegoaldea desberdinak direla pixka bat, hemen gauzak erabakitzen baitira alderdien baitan, udal batzan, batzar nagusietan edo eskologe biltzaren, eta guk biltzeko bertze molde bat dugu bertze egiturekin, eta gogo eta leku horrekin, azkenean gogo eta gunea baita, eta aipatu duzu, egin den lan hori hizkuntzaren inguruan, horrek segida bat izan du Euskararen erakunde publikoaren sortzearekin, eta hor ere gauza berezia, Euskararen alde ematen diren urratsak behar bada ez dira indar berarekin egiten, hemen egiten den indar berarekin, baina den denak elgarrekin hor ere aski berezia da lan hori. Odean, uste dut, untsa ulertzeko gauza, iparaldeak egungo egunean ez du instituziorik. Instituzio bat erteko hautetxiek, bozkatua diren hautetxiek direktuki osatzen duten instituzio bat. Hori ez da, mementuan, badira gogo eta batzu erabiltzen ari direnak azken asteotan horako proiektu bat iburuz, etortzen alko gira berdin berantako, baina mementuan hori ez dago, eta garapen kontseiluak eta hautetxien kontseiluak egiten duten lana, ez da instituzio batek egiten duten lana. Ez du ahalik, ez du dirurik, ez du aurrekundurik, egiten duen lana da bakarrik gogoeta batzu erabiltzea eta proposamenak egiteat. Odean, gu saiatzen gira lan hortan, mugatua den lan hortan, ala ere, hautetxien eta gizarte zibilaren ordezkarien arteko harreman bat sakontzeat. Hori, uste dut, berezitasun batela gure eskualdean, eta horrek azken hamostoko jorte honetan gauzak aldatu ditu. Eta hartzen bari madugu, adibidez, hizkuntzaren arrazoa, abiatu gugin nuelarik gure gogoeta dira hori urte, hizkuntzaren arrazoa bakarrik elkartek ekartzen zuten, militantek, ezken finean. Eta podere publikoa biziki urruntzen, beretako hizkuntzaren arrazoa, etzen arrazo bat. Eta abiatu dugun lan hortan ohartu gira, eta ikerketak egin gintuen, gogoetak erabili gintuen, eta hor, agertu zen argiki iparaldearen berezitasuna, gure lurraldearen berezitasuna, gauza askok egiten dutela, eta hizkuntzak ere. Hizkuntzak bere importantzia handia baduela, eta ordean emeki-emeki, hautetxean hitz, ordezkarian hitz, eskualatik urruntzirenak, ohartu dira hizkuntzaren importantzia, eta kontzientzia hartu dute, hizkuntza bati, horako hizkuntza bati, etorkizun bat emaiteko, emeki-emeki behar zela politika publiko bat sortu erako hizkuntzaren inguruan. Ez zela bakarrik, elkarten eskutan utzi behar, baina ere behar zela politika publiko bat sortu. Eta ordean, emeki-emeki sortu dugu, 2005an, erakunde publiko bat. Eta Frantzian hizkuntzen kompetentzia ez da erana argiki noren kondu den. Estadua kompetentzia hori badu, lurraldeak, Akitaniako lurraldeak ukaiten aldu kompetentzia hori, departamentuak ere, eta baita ere herriek. Gure udalek kompetentzia hori ukaiten aldute. Eta hordian egin dugu, elkarte instituzio horiek denek kompetentzia ukanez hizkuntzen inguruan, elgarren artian eginen dugu egitura publiko bat.
Eta egitura publiko hori sortu da, eskola erakunde publikoa deitzen dena, Estatua barne da, Kitania, departamendua, eta gure iparaldeko herriak, herri guziak osatzen duen sindikat batek ordezkatzen ditu herriak lako egitura publiko hortan. Eta 2005an sortu da, eta erakunde horrek badu diru iturriak baditu, badu ere hitzarmen bat Eusko Jaurlaritzarekin, zenta Eusko Jaurlaritzak dirustatzen du egitura hori, gai berezi batzuren erabiltzeko, eta emeki egitura horrek ari du politika publiko bat sortzen, bi ardatz nagusiren inguruan, lehentasuna eman zaio eskolari, haurek ikas dezaten eskolan, zenta anitza haurek beren mugasuak ez dute mintzatzen, ordean familian ez da eskola ikasten, ordean familian ez palimada ikasten, eskolan behar da egin. Ordean lehentasuna emaiten dugu, emeki eskola gehienetan posibilitate hori izan dadin, haurek eskolaren ikasteko, hori lehen ardatzak, bigarrena da, emeki eskola sar dadin bizi publikoan, bizi sozialean, eta hor animazioen importantak badira, eta emeki egitura horrek ari du hizkuntz politika bat sortzen, eta espero dugu demorarekin, zenta demora asko behar da hizkuntza baten bizi sozialean eta sartzeko, zenta gure eskualdean emeki azken denbora hauetan eskuara gehiota jende gutiok mintzatzen dute. Ohartu gira alare azken denbora hauetan, gaztetan kopurua goratzen ari direla. Eta hori eskolan ikasten duten horren ondorio baikorrak senditzen ditugu. Zuk biztan dena hurbiletik segitzen dituzu Euskararen erakunde publikoaren lanak, baina iparaldean Euskarak ez baitu ezagupen ofizialik, ez baita ofiziala, eraginko jaote da egiten den lan hori. Pentsatzen dut bai, etapa batzu behar ditugu gain ditu. Badugu arazo bat egungo egunean, Hezkuntza Ministeritzarekin, lan erakaskuntza postuen inguruan. Zenta gure eskola anitzetan, elebiduna diren eskoletan, nahi dugularik zabaldu eskuarazko gela bat, behar da postu bat zari parean, eta batzen gira hori egiten delarik, behar din urte bat ondoan, edo bi urte demoran, beste postu bat desagertzen dela. Eta ardura frantses postu bat desagertzen da, baizu, ekilibre bat atxikitzeko postuen aldetik, eta hori eskola anitzetan gaizki bizitzen dute. Eta hori oztopo bat bezala senditzen dugu, eskolaren, hizkuntzaren garatzeko eskoletan. Eta hor, nahi ginuke, duden, hilabete eta urtetan, negoziatu ministeritzeak erdekin, nora egan, postu handana bat kalkulatu eta horiek direktuki bildiak izan diten iparaldeko eskolaren garatzeko. Zeta, inspektore gure, hezkuntza ministeritzako inspektoreak baditu hainbeste postu departamentuan, eta ekila behar ditu dener errantzun, ez palimada berezitasun bat agertzen hizkuntzen inguruko postuetan, hor behar di nekeziak izanen ditugu. Hara, hori nekezia batak, gero uste dut eskola bizi sozialean behar dela sartu, eta hor behar dela sortu eskolain erabiltzeko gogoa, eta hori jendek posibilitate hori ukan dezaten, biztan dena behar dute lehenik ikasi, eta gero plazerez mintza dezaten eskola. Eta hori, horren gibelean, behar da anitz animazione egin, anitz lan, eta demora behar du. Eta, haipatu duzu, ofizialtasuna gure hizkuntzak eskolak ez du ofizialtasunik, hemen bezala. Eta hori, galdatua da, asko galdatzen dute, Frantzian enekezia hundia bada, zenta, Frantziako konstituzioan bakarrik frantsesa da lenguaia ofiziala. Eta hartaik aparte, gure konstituzioak ez ditu beste hizkuntzak ezagutzen. Eta hor, nekezia aniz bat ditugu, eta lege proiektu batzu bat direlarik hizkuntzaren inguruan, konstituzioak beti erten du, judiek erten dute, konstituzioak hori ez du ahal hori emaiten. Eta hor bada beti nekezia importante bat. Ordean, arazo hori bada, hori horren onduan
behar da ere, ofizialtasuna ez izanik ere, behar da bizi sozialean eskora imintzatzeko posibilitate hori eman, gutizia eman, egiturek beren barnean laneko hemen zuendako naturalden gauza bat guretako ez da, zuek instituzioetan eta eskola barne da, baina guretzat ez da ala, behar da, lantegiek eta behar dute delibero bat hartu, beren, nola erran, beren nahian behar dute sartu hori. Euskara izan da gure lehen ardatza, gure mintzaira, biztan da, ba, garrantzia ematen baitu zu, estapenetik Garapen Kontseiluan eta Autetxien Kontseiluan, eta gainera Euskara baita, Ipar Euskal Herria eta Ego Euskal Herria lotzen dituenak, enolaz baita Euskal Herriko zazpi lurraldeak lotzen dituen hizkuntza dugu, eta mugaz gaindiko harremanak justuki, aipatu nahi genituzke orain zurekin, Batxitia Boloki, Ainurrun, Ainurbil, erraten du kantuak, zuk botoila erdi betea, ala erdi utxa ikusten duzu, hain bertze urtean ondoan, egia da hurbil garela, baina gauza frango badela egiteko, botoila erdi utxa, erdi betea? Bon, erdi utxa ernezake. Erdi utxa, zenta, duela zomet urte Garapen Kontseiluan egin ginuen lan bat horri buruz, zenta gure astapenetik Garapen Kontseiluan bere araudietan Garapen Kontseiluak zarri du mugaz bialetako harremanen garatzea nolako helburu bezala. Eta dira zomait urte egin ginuen lan bat ikusteko hala, kooperazione hori zertan zen iparaldea eta hegoaldearen artean eta lantalde batzu ezarri gintuen gai askotan soin ginuen, hizkuntza kultura mailan edo unibertsitateen artean, ekonomi sailan zer egiten zen. Eta ororen buru hartu ginen, anitz jende gertzen zutela bon, kooperazioen hori behar zela garatu, baina azken finean bon, aski mugatua gelditzen dela kooperazioen hori. Eta saiatu ginen, ulertzea zendako. Eta hor, badira, bon, oztopo anitz, lehen oztopoa uste dut, guk hori senditu ginuen, hizkuntzaren oztopoa. Zenta, bi jende elgarren artian deia solasen jartzeko behar dituzte, behute hizkuntz bera mintzatu eta behar dute ulertu. Eta hori, eskuala inguruan egiten alda, zomaiten artia, mana gure eskualdean azteko gehiengo batek ez du eskuala mintzatzen, eta hordean, espainola ez dute ere anitzek ulertzen, eta aldeuntan, berdin, anitzek frantzesare ez dute ulertzen. Eta uste dut, hizkuntzaren arrazoa hori arrazoa importante bat dela. Gero, beste gaietan, badira, beste arrazo batzu, ostean aipatu dugu, instituzioen arteko arrazoak, eta hemen diputazionia eta Eusko Jaurlaritza dituen kompetentziak alde batetik, eta gure eskualdeari konparatuz, ez dira bate kompetentzia berak, hemen AIJA gehiago kompetentzia bat dituzie, egitura publikotan, gubano, eta horre, juntatzeko, bustartzeko, ez da beti aski. Halare, horien gibelean, zer egiten den egungo egunean kooperazioen mailan, bizpahiru puntua aipatuko ditut, bada txingudi, Hendaia Irun eta Hondarribiaren arteko txingudi mailo hortan hor badira kooperazioen batzu hiru herrien artean egiten direnak. Gero, bada beste kooperazioen bat Baiona Angelu Miarritze eta Donostia Gipuzkoaren artean egiten direnak, euro hiriaren inguruan. Hori duela, hogei bat urte landua izan zen, hogei bat, gutxiago, hamar bat urte, ikusiz euro hiri hori 600.000 jende, Baionatik eta Donostia hartio, 600.000 jende, zomat, hamos bat herri, elgarri juntatuak, eta euro hiri hori izanen dela. Egunean deia errealitate bata, baina geroari begira, hori berdin, hiri modu batean ikusten aldela, lurralde hori, eta hor, berdin beharrezkoa dela, dako, hein hortan, asmatzeat, bihar, ez dakit, ondarkinak nola tratatzen diren, mail hortan, ospitalen arteko kooperazioa nola egiten alden, serbitzuak nola garatzen aldiren, garraioak,
Guk ordean proposatu ginuen, Baiona eta Donostien artean trenbide bat izan dadin, bai, hementik eta Hendaia Irunea joiten den topo hori, zendako ez pusatu Baiona artio eta trenbidearen ingurian, ara, posibilitate hori eman, automobila hartzeko partez, trenbidez, eta hori, gu pentsatzen dugu, horako trenbide bat euro hirien erdian, horrek eginen duela biharko herria. Horrek osatuko duela, zenta usaiak hartuko dira, eta ohartzen gira beste hiri nagusitan, ora garraio azpiegitura horiek osatzen dute lurralde bat, osatzen dute herri bat, eta hori uste dut proiektu importante bat, egungo egunean ikertzen ari dena, lantalde bat bada euro hiri mailan hor lanean ari dena, eta bon, uste dut eta ara, hori adibide bat zara hartzeko. Baina ikusiko ote dugu topoa orainen daieraino, hemendiket daieraino joaten dena, Baionara egun batez, aspaldiko kontua baita hori? Nik espero dut, gero ez dakit, nik espero dut, Sehorniz gauz batetaz, horrek eginen duela beharko euro hiria. Izan daitezken agintean egon daitezken aldaketek eragiten uten dute mugaz gaindiko harremanetan ze ikusten dugu Akitania denboran eskuindarren esku zen, orain zera ezkerranitza da hor nagusi, Pirineo Atlantikoak ere kolorez aldatu dira, Eusko Jaurlaritza ere bai duela 3 urte eta Gipuzkoako Aldundia ere bai, eraginik badu hortan edo nola ikusten duzu? Bon, pentsatzen dut, hein batian baduela, mana gero da behin instituzioek elgarren artian hartia dituztelarik lotura batzu, izarmen batzu, gero horiek beren indarra bat dute eta horiek segitzen dute. Hartzen badut, bai, berriki sortu da Eusko Jaurlaritza eta Akitania lurraldearen artean, elkarte berri bat, bai, Europako juridiko kuadro batean, GECT deitzen den horretan, eta egitura horrek ukanen du ekipa tekniko bat Hendaian lanean hariko dena, eta horrek nahi ditu garatu goi mailako moldakuntzak, nola Akitania Euskadin artean nola asmatzela diren, azpi egitura trenbide berri horren proiektuak, hori egitura hori sortua da berriki, pentsatzen dut hor gauza batzu pasatuko direla. Gero bada beste hori proposatu ginuen duela zonbait urte ikusiz nekeziak zen nekezia ziren kooperazioa horren garatzeko, garapen kontseiluan eta autetxen kontseiluan proposatu ginuen ezagia izan zadin alako elkarte bat egunguzitako ostopo txipi horren gainditzeko. Zagit, izaiten alda ospitalen arteko kooperazioa adibidez. Izaiten alda drogain inguruko histori horiek, gazteak unateldu direlaik edo mengoak hat, ez dira lege berak, ez dira pratika berak, eta horien ingurian lan konkretu batzu egin. Gauza horien tratatzeko proposatu ginuen, eta 2007an sortu zen halako konferentzia bat, eta konferentzia horretan parte hartzen dute hemen hegoaldetik Gipuzkoako diputazioa, Eusko Jaurlaritza, eta iparaldetik badira Frantziako estatuko ordezkaria, prefeta barne da, Akitaniako lehendakaria, departamentuko lehendakaria, eta hautetxen kontseiluko lehendakaria. Eta jende horiek biltzen dira, eta horiek ikusten dituzte, egun guztitako kooperazioen mailan diren ostopo horien gainditzeko, nola tratatzen alditugun, eta ara, horiek ere emeki lan egiten dute eta pentsatzen dut, demoraiki lan horiek beren fruituak ekarriko dituztela. Gero nik uste dut nekeziak gainditzeko nahi balioa da kooperazioa bat erabili, ni lan egiten dutan sailean, lurralde antolaketa hartzen balioa da, pentsatzen dut guk gure aldetik gure lurraldea Hendaian bukatzen balioa da eta hemen diputazio aldetik Irunen bukatzen balima da, ez balima dugu elgarrekilan finkatzen lugalde bat bi aldeetan ibiltzen dena eta lugalde horretan gogoetak erabili, hori egiten ez duguno ez da izanen politika eman komun batzen erabiltzea. Hala, hene
eneik ospondua egongo egunean. Garraioak aipatu ditugu lehenago, ikusten dugu hemen aldaketa frango badela Donostiako saiesbide berri horrekin, duela urte bat pasa inauguratu zenarekin, tranbiak ere badaude Gasteizen eta Bilbon, metroa Bilbon, hemen ere train zerbitzua hobetu behar omen dute, eta iparraldean ikusten dugu ba, maiz bideetan edo hiri handienetan edo ba, blokatzeak daudela, gero eta handiagoak, pentsatzen dut Donostiatik ere ara joaten zaretelarik hori ikusten duzuela nabarmen, goizetan, arratsetan, asteburuetan, nahiko blokatua, garraioetan nolako proposamenak egiten aldituzue, justuki egoera hori hobetzeko, bai ona ez baita aina handia, baina maiz inguru guziak eta blokatuak baitira. Odean, gure eskualdean, beste anitz eskualdetan bezala, garrioaren arrazua hirigintzaren politikari lotu behar da. Zenta, gure eskualdean pasatu dena da, iparaldeak badu kultura aldetik baserri mundu bat da. Ta anitzek asmatzen dute bere, jende bakoitzak bere etxea aukaitea. Bere etxea, bere lurra inguruan. Eta horrek, ikuspundu horrek, azken ogoi oitamak urte untan, kostaldean, baita ere landesetan, egoaldean, gehiota egio, bakotxa bere itxea egiten du. Horten egan nahi du, bakotxa bere itxea eginez, beti urgunako joiten dela. Eta urgunako joanez bere lanlekutik, gero behar du, garraio motu bat, bere itxetik joiteko. Hori lehen gauza bat. Bigarren gauza bat, gure eskualdean, lugaren prezioa biziki gora doa, ba, hemen bezala uste dut, berdin ez hemen bezala bat, baina biziki gora, eta gaztek eta nahi dutelarik etxe bat egin, edo apartamendu bat erosi, obligatuak dira hiritik urrunago joiterat. Landeseta, eta beti urruntzen dira. Eta hori ohartzen gira, emeki, iparaldeko jendia, hiritik urruntzen ari dira. Eta horrek egan nahi du, gero, behar dutela edo komerzio eta joan, edo lanera joan, bon, garraio kolektiborik ez da, horrean bakotxeak bere autoa hartzen du, eta horrek ere maiten ditu, zuk aipatzen duzun, hala, blokatuak dira, leku asko, eta uda hartzen bali da udan, jendea anitz etortzen da, kanpotik oporren pasatzerat, eta horrek ono gainitzen ditu, eta horrean beti izan da, gehiago bide egiteat, hala, blokaza horien gainitzeko, baina gehiago bideein eta gehiago automobil heldu dira. Ordean, horrek behar du memento batez gelditu eta horren inguruan bi gai nagusi proposatzen ditugu, eta aztertzea ditugu. Alde batetik, hirigintza mailan behar dugula politika aldatu. Egan nahi du, gehiago hemen egin den molduan pentsatu hirigintza. Egan nahi baita, hiritan kokatu. Nola egan, ez dakit, guk usatzen dugu hitz bat erdaraz dantzifie, nahi du gehiago jende biltzea. Hori pentsatzen dugu beharrezkoa dela, eta horren ingurian, garraio kolektiboak behar direla lotu. Izan dain, ordean, guk ez dugu aski populazioa bai honan gero biarritzen metro edo olako zerbaiten jortzeko, baina badira autobus berriak bai mailo hortan ongi errantzuten dute, serbitzu horiek ongi errantzuten dute, eta Baiona angelu miagitzen, ari dira egun egunean politika berri batzuen sortzen horren ingurian. Hala, hirigintza eta garraioan arteko lotura hori egin, hori biztan dena hirian eta hiri ingurian, baita ere barnek aldearekin. Zenta egun egunean garraio kolektiboak edira bate, hori ez du, gure ardunaldunek ez dute aski goiz pentsatu gauz hori otuari gaitzeko lekia emantzako eta egun egunean hori dugu gure ondorio bezala. Lur antolaketaz, garraio ez dakit zerbait gehiago nahi duzun, aintzina segitu behar baitugu behar bada Garapen Kontseiluaren geroa ere aipagen ezake, ikusten dugu ekarri duzuela debatearen kultura, elgar ezagutzearena ere, orain arte bakoitza bere aldean ari baizen, baina elkartu dira, erran duzu bezala hautetsiak batetik, kargu publikoak, eta bertzetik gizarte zibileko ordezkariak, elkarte, sindikatu, eta
oroak gizarte zibil osoko ordezkariak eta elgarrekin basolas egin dutela, zoin urtetik, erran duzu? Laragoita malauian amostian hasi ziren elkarte horiek eta hor segitzen dute. Eta horren ingurian, bai, badira gauza berri batzu gogoetan ditugunak iparaldean, zenta hoar zen gira gure garapen kontseilua eta hautetxean kontseiluak bon, lan importanta egin balima dute, gauza berri batzuen sortzeko, proposamen batzuen egiteko. Egungo egunean, hozka bat behar dela seguraski jauzin, eta kompetentzia berezi batzu behar luzke eskuratu gure iparaldeak, eta kapazitatea ukan kompetentzia horien obratzeko. Eta hori, gogeta hori abiatu dugu, guai dira bi urte, eta Frantzia mailan izan da lege bat bozkatua izan dena, hori lurralde antolaketari buruz, eta kolektibitaten politikari buruz, eta politikaren edo kolektibitaten etorkizunari buruz, gauza berri batzu sortu dira. Eta iparaldeak zuen ezagutza ofizial tipiena, hori referentziat bat zen legean, hori lege proiektu berri horrek kendu dauku. Eran nahi du, egun egunean, iparaldeak ez du ezagutzarik eta ez du loturarik legearekin. Eta hori ikusiz, konturatu gira, edo zen gizaz, legeari loturarik ez izanez, gure kontekstua bon, ahulduko dela, eta irriskoan ezartzen duela gure etorkizuna. Eta hori buruz, abiatu dugu lan bat, lan importante bat, ikusteko bi gauza egin ditugu, azken hilabeteotan, alde batetik, garapen kontseilua eta hautetxean kontseiluen artean, lan talde batzu finkatu ditugu, eta saiatu gira ikusteat, behar bagintu asmatu iparaldean, kompetentzia berezi batzu edo misio berezi batzu iparalde lugaldean erabili behar direnak, zoin litaizken. Eta hori izan dain, politika publiko arlo guzitan. Ekonomian, garapen ekonomikoan, lujantolaketan, garaioan, hizkuntzan. Hala, eta lantalde horiek egin dituzte proposamen batzu. Adibidez, erran dute, hizkuntzain ingurian nahi balima du zerbait lortu, behar ginuke kompetentzia bat ukan iparaldean, eta iparaldeak delibera dezan, zer nahi duen, ze politika nahi duen hizkuntzaren inguruan. Eta kapazitate hori ukan dezan. Kulturaren ingurian, gauza berezi batzu ere izan dira. Gero lugaren inguruan, mugaz bialdeko kooperazionen garatzeko ere, egitura ba, instituzioat baginu iparaldean, jarek berdin kapazitate gehiago baluzke, jaren ordezkariek, diputazioko ordezkariek iramintatzeko adibidez, edo Eusko Jaurlaritzarekin edo. Hala, hori landu dugu, eta gero, bigarren gauza egin duguna, Paueko Unibertsitateko bi juridiko mailan lan egiten duten erakasle eta ikertzale batzuri, galdegin dugu, egungo egunean Frantziako legiak ze posibilitate emaiten du. Horako kompetentzia batzu behar baintu erabili, ze posibilitate emaiten du juridikoki lantzeko. Ta lan hori marxuen zortzian plazaratua izan da, eta hor, agertzen da gauza bat, kolektibitate baten bidea dela seguraski bideik oberena. Hori proposatzen daukute, eta orai hautetxean kontseiluak, garapen kontseiluarekin, abiatuko du gogoeta bat, hementik eta lagazken astapeneat, ikusteko kolektibitate hori ze forma ukaiten alduen, ze kompetentzia ukaiten aldituen, eta ikusi iparaldeak ia postua mankomun bat sortzen duen horren gainean. Jakinean, postura anitzen dako, kolektibitate baten sortzea dela autonomia, zometzuin dako, hegaldeik lan lotura egitea, independentistak, hala, irudi hori badu kolektibitateen baten gibelean. Eta horiek argiki plazaratuak izan dira, maien genian ezagia dira, eta saiatuko gira ikusteat, ja kolektibitate baten inguruan, ja postura mankomun bat sortzen aldean, ze kompetentzia konkretuki egiteko, eta hori nahi ginuke duen lagazken astepeneko fingatu,
Zenta Frantzia mailan izanen dira hauteskundeak, aldu diren hilabetean, eta horren ondotik berdin posibilitate batzu izanen dira lege mailan, nazional mailan, berdin, kolektibitaten arramoldatze bat iburuz, izaiten aldira, eta eskualerriak balimadu proposamen bat, berdin, oportunitate hori ikusten algin nuke, berdin zerbaiten pasara azteko, jakinean kolektibitate baten sortzeko, legea behar dela bozkatua izan nazional mailan. Kolektibitate bat hori da hautetxiek erabiltzen duten elkarte bat, eta hautetxiak bozkatuak dira, kompetentzia berezi batzu behar ditu, aurrekondu berezi batzu behar ditu, eta hori legeak du sortzen alako kolektibitate bat. Hara, zertan giren egungo egunean gero gure etorkizunari buruz. Beraz, egon beharko dugu ikusteko hauteskundeetan ze gertatzen den, apirilaren 22 eta maiatzaren 6an Frantziako Errepublikako presidenta hautatzeko, eta gero hauteskunde legegileak ekainaren 10 eta 17an, eta zuk erran bezala udazkenean, beraz, ageriko, eta berriz solas egin beharko dugu, beraz, horren inguruan, erran dizu eta hasieran gomidatu egokia genuela hemen, galdera bat egin eta ikusten duzu erantzunaren luzetasuna, baina sakontasuna ere bai, pixka bat bi hitzez, edo hiruzpalau hitzez ere kasu honetan, iparraldeari buruzko xehetasun gehiago izateko, baina orain baliteke zuen artean ere galdera batzu izatea, orduan norbaitek nahi balimadu zerbait galdetu, orain duzu aukera, Batxitxa Boloki Garapen Kontseiluko zuzendariarekin mintzatzeko, lasai, pentsatzen dut, gauza asko aipatu dugula, baina gehiago ere badela oraindik. Nahiko laguntza, ematen zaizuela, eskentzen zaizuela, iparaldekoi. Diferentzia handi bat, zuen eta guen artean. Hemen, hegoaldean, gure dirua gurea da. Madridek ez digu diruik ematen, guk ematen diogu dirua Madrideri. Eta zuek zaudezte, Parisetik etortzen den diruaren zai, diferentzia handia da, galdera berdina. Laguntza nahikoa, hartzen dute zuen, edo ez, Ego Euskal Herritik. Ozean, Ego Euskal Herritik gai batzutan, bai, ostean nahi bat zenuen eskualaren inguruan, itzarmen bat bada Eusko Jaurlaritza eta eskuala erakunde publikoaren artean, eta hor, diru zama bat Eusko Jaurlaritzak ekartzen du, laguntzeko, iparaldean, politika publiko baten sortzeko hizkuntzaren inguruan. Zentatzuk, ostean, aipatu duzun referentzia hori, gure hizkuntza behar zela desagertu, hori luzaz iraundu historio horrek. Nik ene historian ezagutu dut, eskola joan intzalarik 6 urtetan, eskola mintzatzen nuen, beste ez nakien, eta eskolan debekatu date eskola mintzatzea. Eta hori gure belaunaldian askok eta askok hori bizi izan dugu. Egungo egunean hori aldatua da. Gure iparaldeko eskoletan, ehunetik 60 eskoletan eskola ikasten da. Hodian, horrek aldaketa handi bat emaiten du, eta guk pentsatzen dugu iparaldean, kontekstua orokorra, Frantzia beti zentralista egoite malima da. Gure kontekstua azkartzen malima dugu iparaldean. Gano edo, behar ditugun tresnak eskuratzen malima ditugu, negoziak eta postura batean jartzen algirela
gure interesen defendiatzeko. Hala, gure mementoko postura hori dugu, badakigu ahalak ez ditugula konparatzen al, zuek dituzuen ahalekin, eta zuek dituzuen kompetentziekin, na gu abiatzen giren pundutik, eta patxipino batzu, izanik ane urratxipiak, beti urratxak aintzineak dira. Hala, hortan gira gu, logika hortan gira. Baikortasuna eta debatea ez da baitaren kultura, enolazpait, bueno, sortu ez, baina edatu duzuela antxe. Eta, hasta penean aipatu dut gauza bat, berriz egiten dut, gure azken hogoi urteko esperientziak, gauza asko aldatu ditu, bai, gizarte zibila eta hautetxien arteko harremanak. Horrek eran nahi du, emeki sortzen ditugu gure artean nola erran, elgarrizketa. Izanik anek nola erran, konponlako gauza komplikatuak, hautetxien eta gizarte zibilaren arteko harremanak ontzen ari direla, eta hori, pentsatzen dugu, gizarte baten geroaren dako gauza horiek importanta ditugu, eta hori aipatzen ginuen joan den hastian horreinu, gure egituratzia azkar zen bani bada, behar dugula beti atxiki, azken hori urte honetan sortzen ari dugun nola erran, kultura kolektibo bat, lugaldearen garapena, lugaldearen antolaketaren inguruan, eta hori sozioekonomian lan egiten duten, eta autetxien, eta administrazioen arteko, ara, lotura hori, kultura hori. Ez dakit bertze galderarik ba ote den, zuen artean? Kaixo, enuka jakin zintzu diren alderdi politikoak, nazionalistak, ze ideologia duten, eta ze porzentaia, eta gero utopia hori zazpia bat, nazio bat, edo garela, zintzuk izan ditekin urratzak, plazoak, hau da konkretoki, eta, bueno, erlako ikuspegi bat ealduzun egin. Eta alderdi frantzesak zenbat ze uste duten honetaz, eta eskarrik asko. Hodiar, alderdi politikoak hartzen mani badira, abertzaile mohimendua hartuz, abiatuz, abertzaile sailean badira, abertzailean batasuna deitzen dena, hori ezkerreko mohimendu bat bezala posturatzen da, eta hori borroka armatuaren aurka duela zonbait urte kontra agertu zen. Eta hori dian sortu zen behizgo bat abertzaleen batasuna alde batetik eta batasuna beste aldetik, borroka armatuaren inguruko arrazo horren inguruan. Gero bada Eusko Alkartasuna, bada PNV, hemengo elkarteak badira iparraldean, eta horokorki abertzale mohimendiak zomat egiten du, nik egan azeke iparaldean... Euneko amartzartean. Guneka badira, barnek aldean zomait lekutan, 8-5, 8-10 hartu egiten dira, baina horokorkean 10-15 inguru hortan. Egan nahi du, iparaldeko jende gehiengoa ez dela abertzalea. Hori da alderantziz irakurtzen aldena. Hodian, beste talde politikoak, gehiago Frantzia mailan diren talde politikoak, UMP, hori eskuindiaga, hori Sarkozy lehen dakariein partidua da, iparaldean importantzia handia badu, baditu bere referentziak lekortan, Michel Alliomari, hori Daniel Luzoneko lehengo auzapeza, hori ministro luzaz izan dena, eta hori da departamentuko ordezkari importante bat, eta horrek ilan beste bat Max Brisson ditzen dena, Biarritzeko hautetxi dena, hori UMP mailan. Gero bada beste mohimendu bat
nola eran, zentrista deitzen dena, horik modem, egun egunean hori dute, eta horren buruzagia da nazional mailan François Bayrou, hori gure departamentuko, kontseilu orokorreko lehendakari izan dena luzaz, eta zentrista horiek iparaldean ukandute eta badute beti importantzia bat, eta zentrista horiek izan dira, memento batez, Euskal mohimendiaik ilan urbil. Artzen malimada irretan hori amarkada hortan Labegurri, adibidez. Hori senador izan zena. Eta zentrista horiek abertzalen mohimendutik urbil ziren. Hara, hori horren ordezkariak bai, Hautetxeen Kontseiluko lehen dakaria, Jean-Jacques Lasserre deitzen dena, hori partidu hortakoa da. Gero bada, badira sozialistak, parti sozialist, horrek departamentuko lehen dakaritza, Kontseilu Orokorreko lehen dakaritza berrikitan hartu du, joan den urteko bozketan, horrek ari du, departamentuan nagusia gertzen da, egunean, eta horrek baditu ordezkariak, eta ari du bere lekia ere egiten iparraldean. Gero badira, ezker muturreko nazional mailan direnak, horrek lig lako NPA eta Lutuvrier eta horako talde batzu, eta eskuin muturrekoare, Front Nazional horrek hor dira. Eta hor dian, hartzeko iparaldearen egituratzeari buruz horiek, partidu horiek nola posturatzen diren, abertzalen mohimendua horoko gian instituzio baten aldea agertzen da, baina hori gehiago instituzioa, hala hori beharrezkoa dela, abertzale mohimenduan den proiektu bat da, instituzio baten ukaitea, eskutan ukaitea behar diren tresnak politika baten erabiltzeko mailortan. Gero, beste talde politikoak nola erran, izan diten eskuinekoak, zentristak edo ezkerrekoak, badira alde direnak, instituzioen alde direnak, eta badira kontra. Egan nahi du, ez da Frantzia mailan diren partidua politikoen posturak ez dira nola egan partidu batzu alde eta beste batzu kontra. Badira partidu guztietan jende batzu eta ordezkari importante batzu alde direnak eta beste batzu kontra. Hori da berezitasun bat instituzioari buruz, eta egungo egunean agertzen ari dena da, talde politiko horietako ordezkariak, izan diten eskuinekoak, zentristak edo ezkerrekoak, zumaitzu mintzatzen direla instituzioen alde. Eta horrek du, erten, nola egan mugak igitzen ari direla instituzioaren arrazoaren inguruan. Ez dakit egantzun dutan zure galderari? Gero bada bere bezitasun bat ere, udaletan, batzutan, abertzaleak aurkezten direla zerrenda irekietan, eta lortzen dutela poderea, batzutan, nola eganen dut, zerrenda abertzaleak lortuko ez dituztenak, edo aipatu dugu 10-15, baina batzutan, mierritzen adibidez, Don Ibane Leutzunen, edo hainbatokitan, abertzaleak aurkezten dira zerrenda ireki, behar bada zerrenda burua eskuindarra edo sozialista ezaguna da, baina hor, eta gero eguneroko kudeaketan sartzen direla, hori ere ikusten baituzue, Hautetxeen Kontseiluan. Hori ba, hori duela hori urte, biarritzeko herriak horra ebiatu zen hori, zenta Didi Borotra hauaiko hauzapesak egin zuen, alientza bat egin zuen abertzaleik ilan, eta geroztik abertzaleak erriko itxan dira, eta Borotrarek ilan erabiltzen dituzte gauza asko. Eta horiek, sensibilitate horiek eta ikuspundu desberdin horiek denak, baditugu Hautetxeen Kontseiluan, dibidez. Eta, bon, Hautetxeen Kontseiluko bilkuretan, gehienik gauza konkretutan ari gira, eta proiektuen inguruan, eta ez dira partiduen arteko eztabaidak ez dira agertzen, horako leku batzutan, eta horrek beste gauza berezi batzu emaiten ditu. Hori da gure berezitasuna, ze nekez ikusiko bailitake mementuan, horako gauzarik hemen ego Euskal Herrian, behar bada etorriko da, baina beste galderarik edo? Arratsaldeon, bi galdera besterik ez. Aurten 500 urte betetzen dira, 1512 eta 2012 ez, Nafarroa zatitu zela eta Nafarroko konkista eta hori ez. Orduan alde batetik ia, erakurindan alde batetik ia ospatzeko edo, bueno ez, edo aipamenik
badaukazu instituzionaldetik, eta bestetik aipatu duzu baita ere Eusko Jaurlaritzarekin badaukazuela konbenio bat, baina Nafarroarekin, Nafarroko instituzioarekin badaukazu harremanik edo besterik gabe. Odean, Nafarroako instituzioarekin lan, badira harremanak Departamentuko Kontseilu Orokorra eta Nafarroarekin lan harremanak badira. Kontseilu Orokorra eta diputazio, hemenko diputazioekin lan badiren bezala, gai batzutan, horiek, izarmen horiek badira. Gero, zuk aipatzen duzun Nafarroaren historio hori nola aipatzen den, bon, talde abertzaleek hori aipatzen dute, eta badugu berezitasun bat iparaldean, Baxe Nafarroan bada zumait urte untan talde bat, Nafarroako ordezkariek ilan harremanetan dena, eta badira kugutzamendu batzu, sensibilitate hortan, bai, Baxe Nafarroa eta Nafarroaren arteko harreman horiek azkartzeko, eta aipatzen zinuen urte buru hori ospatzeko elgarrik ilan. Horren, xeheki ez dakit zertan diren, baina badakit harremanak badirela maila hortan, prentsan agertzen da artetan, ara, ez dakit zerbait izanen den, badira kugutzak eta batzu. Ikerketa mailan, historia mailan lan egiten duten jende batzu, eta nagio, hori Nafarroako ordezkariek ilan diren harremanak dira. Gehitzen aldugu ere Nafarroaren eguna, Baigorrin ospatzen dela, urte guziz, eta gero Antion Kurutxarri historia irakasle baigorriak justuki ateratuen liburua Elkar argitaletxean, hor molde bat da ere urte muga hori gogoratzeko, aipatzeko, eta gure memoriak freskatzeko, edo historia ikasteko, gogoratzeko behiz. Baina duke gehitu ere, Jeseski izanen dela ere kultura mailan ikusten dut? Patxoa. Bai, gabon, nahi nuke gehitu, kultura mailan izanen dela ere ikusgarri bat, Mauleko Herriko Etxeak antoratzen ari duena Pierre Paul Versailles, beraz ezagutzen duzue artista handiarekin, Amaiur izenekoa, eta ikusgarri bat emana izanen dena Uztailan, datak ez ditut hemen, Uztailan Maulen, eta Amaiuren beraz ere beste ikusgarri bat emanen dute, beraz hori ere ospatzeko 500 urte, aipatzen dituzuen 500 urte horiek. Behar bada galdera bat edo bi, eta horretan utziko genuke gure osola saldia. Arratsaldeon, ulertu detenez, zuen funtzio nagusia dela garapenerako proposamenak lantzea. Eta proposamen horiekin, hautetsien aurrean programak bihurtzea. Hautetsi, ulertu detenez, alderdi politiko ezberdinetakoak dira, eta nire galdera da, adostasuna eta atxikimendua lortzen alda, adibidez, garraioaren planteamenduan, edo zabortegiarekin, edo urarekin, eta bar. Naiz eta ezberdinak izan, kolore ezberdinetakoak izan. Guk, orai arte erabiltzen ditugun proiektutan, gure lan metodoa da, lugaldearen, iparaldearen, iparalde lugaldearen, proiektu haman komun bat finkatzeat. Helburu nagusi bat zuik ilan, eta adibidez, eskolegi 2008 hori nola ikusten dugun, eta proiektu haman komun horien ingurian, horoko horian ez da problemarik. Akordio bat osatzen dugu, hautetxi eta sensibilitate gehienen artean. Eta lan hori aintzina gizarte zibilaik ilan landia balima da, horrek gehiago indar emaiten dako, eta hautetxeke ikusten dute, jende askok parte hartu dutela lan horitan, eta alako label bat bezala, maiten du lan horrean. Ordean, ez dugu agazorik gai horitan. Eta gero horren gibelean diren programak, ekintza konkretuak, hori ninguruan, mementuan ez dugu agazorik. Ditugun agazuak edo diren desberdintasunak gehio dirak, nola egan, kanpotik edo diren proiektu bat zuren inguruan. Hoi, hartzen balima dugu trenbide berri horren inguruko proiektua hori, horren inguruan, iparaldeaz, pixka bat zatikatua da.
Eta horrek, adibidez, gure taldetan, autotxein kontseluan eta garepen kontseluan, badira trainbideen alde direnak, eta badira aurka direnak, eta hor dian, hor, gure talde batzu, ahulak dira, ez dute kapazitatea undirik, eta hor, bon, holako gai batzu direlarik, hala, edo ez dituko sobera aipatzen, edo, hala pasatzen, badira gai batzu, ez da postura mankomunik. Iparaldeak, trenbidearen arazoa gure eskualdean, bizpairu minuta zaipatzeko, hor sortu den arazoa nola eginda. Duela, zomaitu urte, debate publiko bat izan da, proiektu berri horren aurkezteko. Hori Frantzia mailan egiten dira, azpiegitura handiak badirilarik, debate publiko bat. Eta debate publiko hortan, RFF, hori da trenbidea eginen duen proiektua, harek zenbaki batzu eman ditu, erranez, 2020an hogeiko trenbideak tapatuak izan entzirela. Eta, aniz tren garatuko zirela, eta horiek ikusiz, behar zela trenbide berri bat egin, eta beren argumento guzia horren gainean finkatu dute. 2020an hori sature ez dakit nola erten den, saturatua izan entzela trenbidea, eta horrean beste bat behar zela. Eta hori, horren gibilean, iparaldean, autetxe edako, unkiak diren autetxean hitz, elkartean hitz, hek egin dituzte inkestak, soin dituzte zenbaki horiek, eta hoartu dira, azken finean, RFF-ek aipatzen dituen zenbaki horiek, bon, peska bat, beren proiektuen txaltzeko atea dituztela, baina ez direla fidagarriak diren zenbakiak. Eta horrek eran nahi du, horrek karri du postura bat, iparaldeko autetxe eta elkartean aldetik, erganez, azken finean ez da 2008an izanen hogeiko trenbidea blokatea, berdin 2008an urte hartio, hogeiko trenbidea egilaino eten algira. Argumento hori atea da, eta emeki-emeki argumento horrek bere lekia errazen ari du. Eta zure galderari errantzuteko nok deriberatzen duen, estatuak du deriberatzen, egina diren estudien ondotik eta inkesta publikoen ondotik, estatua duk deriberatuko eginen den proiektu berri hori, bai edo ez. Egitura politikoa hartua da, eta egungo egunean iparaldeko Baiona eta Hendaiaren artean lurralde hortan, estatuaren postura da, behatoki bat ezagri du, ikusteko bai trenbideetan pasatuko diren trafikoak, urbiletik segi, eta ikusiz, behatokiak lanaikilan ikusiz, ze epetan hogeiko trenbidea saturatua izanen da. Eta araberan, behar barima da, ordean engaiatu trenbide berri bat. Hori da, hogeiko estatuaren postura. Ordean, egan nahi du, zumaitzu indako, 2008a, hogeiko trenbidea saturatua izanen dela, 2008-2007 eta 2008-2005 arte hortan, ordean, segurtamenik ez da, hori behatokiak gero hori erakutsiko du. Hori estatuen postura da, gero Akitaniako lugaldea hua aldea gertzen da, horre ageriko, helduen bosken ondotik nola pasatuko diren gauzak, eta mementuan estatuen postura da. Uztak ez bertzen galderarik den, bertzenaz hortan utziko genuke, eskerrak emanez Iparraldeko Euskal Kultur Erakundeari eta Koldo Mitxelena kulturguneari, eskerrak ere zuei onaino etorririk eta nola ez eskerrak gure gombidatuari, Batitia Bolokiri. Mil esker, Batitia. Esker.